Mariano Rajoy Espainiako presidentea Salomon Irletako lehen ministroa balitz bezala aurkeztu zuten Rioko goibileran. I now have the honor to invite His Excellency Gordon Dasi Lillo, Prime Minister of Solomon Islands, to address the conference. Gracias, señor presidente. Antza denez, Rajoyk ez du gaizki hartu hankasartzea, baina Irletan ez daude hain kontentu. Izendapena gertatu bezain laster, Salomon uharteetako langabetu kopurua izugarri handitu da. Banketxeek ondoa jo dute eta nazioarteko diru funtsaren laguntza beharko dute. Human Rights Watchek salatu du Salomoneko poliziak atxilotuak torturatzen dituela. Eta Irletako batzuk independentzia eskatzen hasi dira. Are gehiago, talde armatu bat ere sortu da dagoeneko. Salomon ta askatasuna. Eme edo PM.